aldean da. Ateratzeko beldur da, beldur ezenikoa, aspaldian zestu ez duen obra honetan. Behin batean, etxe batean, hautza ama eta bere zazpian txumeak. Betzizik, zenbat, Bera. Zazpi. Egun batean, honela ezan ziren, bera txumeak.
Amatxo joan zen erosketak egitera, baina antzegoen Otsoa dena ikusten. Batzekien Antxumeak etxean bakarrik zeudela. Hau izan zuen. Antxumeak kango ditu bakarrik daude. Antxumeak bakarrik daude, kango ditu. Sebastua. Orduan, Otsoak zera erabaki zuen. Ahotsa fin-fina izateko arratzean behar zituela. Horretarako, Olloaren ganatzi joan zen eta zera esan zion. Ollo, eman gure zua arrautza mesedez. Baina ondo portatu, Ondo portatuko da, bai. Ondo arratza jan zituen. Eta hots fin-fina daukala, berriro, bueltatu da etxera. Toto! Amatxo nahi! Otso! Berriro, zerretu zen. Oraingoan, zer egingo eta zer egingo, okinaren gana joan zen. Olga. Oki, gure zu ibidea mesedez, Horrela, irinarekin hankak txuri-txuri egin zituen. Eta berriro joan zen. Atea jotzen. Toto! Amatxo nahi! Zireki atea. Eta zena, noma dutzu? Zei, hantuzu ya. Zei garena. Dena. Tripa potolo egin da, ez duzi, zelako tripa daukan Otsoak. Zelako tripa daukan. Antxumeak handitu. Orain, siestatxo bat, bota nahi du. Harri, siesta bat botatzen. Amatxo, erosketak egitetik bueltan etorri eta etxera sartu zen. Otsoak, Antxume guztiak handitu. Eta orduan, Antxume txikia dena kontatu zion. Amatxo, burutazio bat izan zuen. Jostorratza eta hori ari hartu eta Otsoaren bila joan ziren. Otsoa aurkitu zutenean, sabela ireki zen. Eta Antxume guztiak atera zituen. Antxumeak, gero, Antxume txikia harriak ekarri zituen eta tripan sartu ziren. Jostorratza hartu, josi, eta listo, prest, ala, etxera! Otsoa esnatu zenean. Hau, ze tripako minea. Egarri naz.
Eta errekara joan zen ure batera. Ura erantzunean, plauza errekara erori, eta otsoa bertan ito zen. Oso ondo egiten. Venga, txalo beroa. Txalo beroa. Jarriko